Gaur berriro ere, Iruñako erdigunera ekarri nahi izan dugu preso dieslari eta deportatuen aldeko aldarria. Uste dugulako eta esaten ari garelako, ba, 34 urteko urrunketaren ondorioz, oraindik orain, ba, eskubideak urratu egiten zaizkiela euskal presoei. Beraz, edozein momentutan kalera ateratzeko unea da, baina gaur jaia aldarrikapena uztartu nahi izan ditugu berriz ere. Eta hemen gaude, argi eta garbi esateko, preso dieslari eta deportatuak etxerako bidean jarri behar ditugula, nahi baldin badugu etorkizun justuago bat eta oparoago bat herri honentzako. Alde horretatik salatzen jarraitu behar dugu Madridetik, Audientzia Nazionaletik eta Fiskaletik ematen ari diren eraso guztiak, uste dugulako oztopo direla elkarbizitzarako, bakerako eta konponbiderako. Hortaz, hemendik aurrera ere tokatuko da kaleak astintzea eta kaleetan etxera aldarrikapena lau haizetara zabaltzea. Deportatuen etxeratzearen aldeko aldarria. Jarrai dezagun etxerako bidean urratsak ematen. Denak etxean izan arte. Etxera, etxera eta etxera. Eskerrik asko.